Arratsaldeon. Ni etorri naiz Euskal Diasporaren inguruan hitz egitera. Azkenengo klasea zen gaur, eta azkena izanagatik uste dut horrek ez du esan nahi garrantzi txikiena duelako izatea azkena. Hain zuzenaren ere mezua, saiatu naiz mezu bat ekartzen, eta da biharko Euskal Herriari begira diasporak izan dezakela zer esana. Euskaldun izatea zer den, horren inguruan egin dute hausnarketa bat, eta zer den Euskaldun izatea kanpoan. Diasporan bizi dian milaka eta milaka Euskaldunek nola bizi duten euren Euskalduntasuna, eta horren lekukotza ekarri nahi izan dut hona. Uste dut kulturgintzan dabilen jendeak derrigor izan behar duela diasporaren inguruko oinarrizko ezagutza bat, eta sakonagoa baldin bada hobe. Beti gutxietsi egin izan ditugulako diasporako euskaldunak, sarritan folklore hutsean gelditzen dialako, eta halako gauzak leporatu izan dizkiegu, baina benetan uste dut fijatu egin behar garela zer den lehenengo beste toki batera emigratzea, beste gizarte batean kokatzea, eta gero norberaren kulturari eustea eta sare horiek eta lotura horiek mantentzea Euskal Herriarekin, eta bihar edo etzirako guretzako hori lezio bat izan daiteke. Kontuan izanik gainera kulturan oinarritutako erakundeak badira ere, sarritan politikoki ere oso lagungarriak izan zaizkigulako. Bai, gaur pixkat alde batetik diasporaren lekukotasun bat eman nahi izan dut gaurko hitzaldi honetan. Alde batetik diaspora askotan aipatua den, baina ezagutzaletik egia esan ez da oso fenomeno ezagutua euskal kulturaren munduan, edo naiz eta telebistan eta erratietan azken urte hauetan eman izan diren saioak eta badago oraindik ere asko ezagutzeko, eta gero badago egia esan hor esango nuke batzuetan importantea izaten dela, eta kasu honetan gomendagarria da behintzat ez bakarrik ezagutzea edo hasiera batean ezagutzea zerbait diasporari buruz, baina ahal dela bertaratzea eta ikustea, sentitzea ura ere eta Ameriketako euskaldunen artean edo diasporako euskaldunen artean batek senti dezakela euskalduntasunaren presentzia, senti dezakela ura ere Euskal Herriko parte dela, ura ere eta handik egiten direla ekarpenak euskal kulturari, eta gaurko saioan saiatu gara horretan azaltzen ekarpen horren batzuk, zer bai Estatu Batuetatik, bai Argentina, Uruguai eta beste leku batzuetatik, euskal kulturari egin zaizkion ekarpen horiek aipatzen. Bai euskara arloan, eta baita ere, eta aipatzen dugularik euskalduntasuna, esan beharra dago, oraindik ere gure Euskal Herri honetan 7 probintzia balin bagara, eta euskal kultura 7 probintzia egiten balin badago, oraindik ere hemengo euskaldunen artean, oraindik ere desezagutza handia dagoela, esaterako Bizkaitar batek, Siberun zer dagoen edo zer kezka dauden, nun dagoen batzuetan ere edo ze herria dauden, askotan ez da ezagutzen oso ondo, Euskal Herrikoek ez dute ondo ezagutzen. Eta askotan, olako gauzak eta euskaldunak elkarrekin, elkarte berberetan, eta euskaldunak esaterako euskeraz egitea, bakoitza bere euskalkitik, eta olako hizkuntza bateko eta besteko hitzak biltzen dituen euskera bat egitea eta ohitura hartzea beste euskalki batzuetan, eta batzuetan elkarrengandik oso urruti dauden euskalkietan ohitura hori hartzea, elkarrekin gauzak egiteko eta hori diasporan eman da, eta horretan eta beste hainbat gauzatan, hau da, Euskal Herriak 7 bat horren zentzu horretan, diasporatik aurrekari izan dira Euskal Herriarekiko, Europako Euskal Herriarekiko, eta pixkat horren eta beste hainbat gauzaren testigantza eta lekukotasuna ematen saiatu gara.